Zu? Bera ondo, begiratu argazki hau. Baina benetan bidali dizu. Eta orain erakutzen dinazu nire. Bai, baina ez da enteratuko inor, Hase, ez diotin hori. Hauko gara vuelta bat ematen. Bai, jo. Eta nola zaude, Marcos? Oso ondo. Ondo, eta zure ama? Ondo, dena ondo, etxian ondo, dena. Bai, jolazten dugu kajoia bat? Bai. Zer. Benetan bidali dozu. Bakarrik amen hiri erakutsi nio. Segurazki bere mugikorrara pasatu egin zuen. Baina normala iruditzen zaizu. Eta baitik zurekin ez nizun mundu batzen. Baina ere ez da eskusa bat. Arrazoia daukazu, barkatu. Zer gertatzen da? Etorri naiz Markosekin hitz egitera galditzen zer gertatu den eta al final amin izan da bidali duen. Etorri nirekin. Zer egin dut. Barkatu, ez dut inoiz ulertu, zenbatarainako mina eragin nezake konfiantza apurtuz. Orain dakit indarra ez dela besteengan jokatzea, baizik eta errespetua izatea.